Kaixo kazetaguneko lagunok, hementxe gaude bideotutorial berri batean, honen bitartez, smartphone bat blokeatzeko eta desblokeatzeko dauden era ezberdinak erakutsiko dizuegu. Dauden aukera guztiak asaltzen eta probatzen joango gara. Honetarako, lehenik eta behin, ezarpenen botoian sakatuko dugu. Norberaren ezarpenen atalean, segurtasun botoi bat aurkitu behar dugu. Eta horren barruan, pantaila blokeatzeko botoia. Hementxe dabil. Gailuaren arabera blokeatzeko modu gehiago edo gutxiago izango ditugu. Esan beharra dago sistema bakoitzak baduela segurtasun maila ezberdin bat. Batzuk seguruagoak dira, beste batzuk ordea ezain beste. Hortaz, gu geu aukeratu behar dugu zein modu ondoen datorkigun mugikorra blokeatzeko. Aurreneko aukera segurtasunik gabeko sistema dugu. Hitzak esaten duen moduan, honekin ez genuke edukiko segurtasunik. Pizteko botoian sakaturik, gure mugikorrak zuzen-zuzenean funtzionatuko luke, inongo trabari gabe. Bestalde badugu irristatzeko aukera. Maila basuko blokeatzeko sistema dugu. Normalean mugikorrean instalatu dagoena. Pizteko botoian sakaturik, honako pantaila azalduko zaigu beti. Desblokeatzeko behatza pantailan zehar irristatu beharko dugu, vertikalki edo horizontalki. Segurtasun maila gehiago eskaintzen duten sistema ezberdinekin hasiko gara oraingoan. Horietako bat segurtasun patroia dugu. Honen bidez, gure gailua desblokeatzeko aldez aurretik sortutako puntu bidezko eredu bat marraztu beharko dugu. Honez gain segurtasun pin bat ezarri aldiogu gure mugikorrari. Sin txarteleko pina bezalakoa da. Gutxienez, 4 zenbaki sartu beharko dugu sortzeko. Eta beste sistema bat pasaitza izango litzateke. Edozein karaktere, letra, zenbaki edo ikur erabiliz sorturik dagoena. Pizteko botoian sakaturik, gailuak pina edo pasaitza eskatuko digu kasu bakoitzean desblokeatzeko. Beno, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa baliagarria izatea. Gero arte!